Inventarioa bururatu zuenean, garagardo rupatu eta esku gibelaz Espainetarik zerion agun zurpaila idurtuz, Joanesekene begitarte harritua ahaztu zuen. Alkaloez, usaindu astet, kustatzen ninduela ohikatu zidan. Zer, ez duzu zineten ala? Ez da hori, baina zer, sobera masokista naiz bortizkariaren onartzeko. Eta aitorpenaren latza mendratzeko arraileriz segitu nuen. Zerbait egitekoan, zerbait ez genuke elkarrekin jokatuko. Nik biharko Euskadiaren alde, baino ez dut jokatzen. Mailokatu zidan, infernuko 7. zirkuluko piztia izugarria bailitzan. Izilik geratzea hobeto nuen naski. Gizona gontzetariak atera zen, dena oirto eta karranka. Zintxurra lehor neukan, bihotza punpaka. Eskuak daldaratzka, turik gabeagoa. Jakin beharko nuen engoitik. Gai horietan ez nuela sartzerik. Are gutxiago pizkakirik ere balio ez zuten ene gogapenen berri ematerik. Joanesen ira jasan nuen. Epelaterik zara, minablea. Eta hola egonean zara hil arteraino. Badakit, barkatu Joanes, eta batean oraitu nintzen. Irakasleak nola hormatean edo eskolan gelaren minean zegoen berogailoaren inguruan. Geneikoaren irri egingarri. Hitz bat edo beste trebez ahoskatzen zutelako. Auzoko lagunak delkartzeken zituen.